nionako ditzen da gauza kontaketa erromantiko hori sorgin eizaz eta eta hain zuzen ere kontatu behar ez duguna. Horrein arte filmak, fikzioak eta agarretan komikiak eta esplikatzen da sorgin eiza Euskal Herrian amodio ez korresponditu bat. Mila berreunetan inbazio bat izan dela, bortxaz, eta hau guztia Kastillaren menpe gelditu dena. Eta gero badakigu, 10 urte lehenago bukatu dela 100 urteko gerra, eta azkenean armen bidez ere bai, eta bertakoen borondatearen kontra, Xiberoa eta Lapurdi pasatu dire Frantziara. 100 urtez izan dira Inglaterrako koroaren parte. Ningún reino de cristianos tiene ni justamente puede tener fueros ni libertades en favor de los herejes. Inquisidore jaso dezate informazioa jende horiez. Zeintzuek saiatu baitira Nafarroa ematen Joanes Labriteri. Eta hala eginen zuketen mariskala sartu delarik erresuman, enperadoreen kapitainek ez balute ura preso hartu. Berriz ere, altxamendu militar da, altxamendu popular da, eta inkisizioa berriz ere, aurkitute hitz magiko bat, sekta satanikoa. Lehenbiziko aldiz agertu da, sekta satanikoaren kontzeptua 1525. Asmatzen alden kanibalismo, nekrofilia, vampirismo, delito oso latzak dira. Lortu dute berriz ere Erromatik Urdazubiko abadia izatea patronato bat, patronato real bat. Eta horren patronato realean, erregeak izendatzen du bere gizona konfiantzazkoa hor. Nor izendatu du? Leon Aranibar. Fray Leon Aranibar, Arantzako semea, hau izanen da komisario inquisitoriala, izanen da espainolen espioi nagusia mendialde guztian, eta eramanen ditu zugarramurdiarrak sura. Errege ordeak etxetik aterarazten ditu laborariak urteko sasoi beharrenetan, eta Iruñeko fortifikazio obretan ari erazten, eta ez die ordaintzen. Eta ez ditu etxean joaten uzten. Etxean zer janik bazuten ere. Eta gizon obragarriok behartu daude limosnaren eskatzera jan ahal izateko. Eta batzuk hil dira gozez, ez eskean ibiltzarren, eta ni lekuko. Eta ez baldin bada afera hau zuzen zen, erresuma deseginik geldituko da urte anitzetarako. Mende oso horretan, gure estadistarik diztirantena, irekiena, flipantena izan dira emakumezkoak. Joan Eribarrenak, errana, 1582, gure súbdito guztiak, edo zen kalitate edo erlijiokoa izanikan ere, bizi ahal izanen dira kontzientzia libertatean. Euskaldunak bertze nazione guztien artean. Kriston sorgin pila dagoela Lapurdi. Dena sorginez infestatua. Eta zer egin dute, eskatu dute Frantziako erregeari bidaldezan komisio bat. Komisio horren buru, Espainet. Eta bigarrena, Pierre Lantre. Etorriko dire Lapurdira, 4 hilabetez, karta txuriarekin. Zerrenda lehenagotik dute bildua norberroten harrapatu, epaitu eta garbitu. Inkisizioa ipatu eta ideia bat du beroi, erdi aroko, rollo zahar, ez, aro moderno azari gara. Espainetek badu liburu bat demostratuz atomoaren existentzia. Eta kontatzen duena planetek movimendua eta heliocentrismoa da, aro moderno da oso jende jantzia eta oso jende prestatuak oso jende modernoa bere garairako. Inkisizioa izan zen tresna izugarri eraginkorra Siziliar herriaren eta Irlako instituzioak kontrolatzeko politikoki. Portugal,
ez da dudarik inkisizioa kolaboratu zuela Espainiar koroarekin edozein disidentzia politikoa akabatzeko. Mexiko, ez da beharrezen beste ikertu inkisizioaren izate politiko eta poliziakoa. Zen da behar aplikatzen dentza?